Ba, txikitatik, ze nire aitze musikaria da, pianista, eta orduen, ba, bueno, ni txikitatik etxien eukiot, musikarako saletasuna, urte asko eman nituen musika klasikoa ikasten, gero biolontxelo ikasketak egin nituen, eta, bueno, ja 18 urterekin edo naskatu nintzen, hartu neban gitarra bat, eta zen nintzen nire abestisek komposatzen, eta ordutikona, ba, hori izan da nire saletasuna, eta nire afizioa, eta nire ofizioa, bai. Orduen, bueno, hola nizen da. Bueno, esango nuke euskal kantagintzan, bai kantautoreak edo bakarlariak asko entzun ditudala, bai, bueno, Ruper, Mikel Laboa, eta antzekoak, baina gero bebai danetarik entzun dutela, ez? Ba, Zutagar edo olako taldiek bebai, ba, txikitatik entzun ditut. Eta gero kanpora begira, batez ere entzuten ditut, ba, nire estiloko musika entzuten dut asko, ba, adibidez Damien Rice edo Glenn Hansard edo antzeko kantautoreak edo musikariak asko entzuten ditut, eta azken aldean bebai banago entzuten, adibidez Manuel Garciaren disko bat, Paniko oso interesgarri egiten zaidana, eta, bueno, olako musika entzuten dut. Ba, begira, esango nuke momentu gozoan aurkitzen azela. Ze, ja, 12-13 urte eman ditut, taula gainean kontzertuk eskaintzen, eta azken kontzertu potoloa Kafe Antzoken izan zen aurreko urtean, eta bertan grabo genduen ere laugarren diskoa. Nahiko harrera polita izan dau diskoak, eta kontzertuak eskaini ditut leku askotan, Euskal Herrian, eta, bueno, etorkizunera begira, Euskal Herritik kontzertu gehiago eskaintzea, eta gero kanpora bai joango gara. Badakite estatu mailan bai Galizira, Valentzia aldera, Katalunia aldera joango garela, Madrilera bai, eta gero kanpora begira, ba, agian bai, bagabiz pentsetan estatu batuetan zehoz ere itxia, hasi que momentu gozo baten, eta ondo pasatzen. Ene bihotz ezaiztazu zergaitik zauzen gaur horren hotz txori txiki kantaidazu apurtxu bet kejau doinu hori lo geure mutila ondize eixu lo zeure ondoan izango nauzu betirako lo geure mutila ondize eixu lo zeure ondoan izango nauzu betirako.